Kaixo bada noi? Beida, gaur kontan, besta ibilaldi gidatu bato egin behar dut. Kasu hontan, Ataungo gentilen bideetatik edo deitzen dana. Mentxe gare Ataungo San Martin jauzon. Polikirolde egin, sarrera irtera hemendixa da. Eta ingo dugu ibilaldi ertaina, 21 kilometrokoa. Wikiloka utziko dizuet, eta abar ba, gustatzen zizuen, bale? Venga. Bueno, hementxe bat ba, lehenengo tramoa, San Martinik San Gregorio da, atzeko biden. Lasai bidea, bateo momentuz, ateri daukeula, lasai jongo. Bueno, hementxe gatozela, hor Jose Mielen etxea eta pasatu dugu. Men San Gregorio junpartez, gora iten dugu, goiko baserritatako da. Men, Muño basarri aldea eta men igoko ga. Men ikusten dezu da. Men daun nontan. Gora. Venga. Cambio la oscuridad. Bai. Hor, biezi ezartu gana. Ja, Ollanga. Hala? Ollanga ez alde gue. Amunda. Amunda, hostia, Ollanga, Amunda. Da, Muñotan. Ondartza. Ondartza, antxe pare. Hostia, pena, egetxea bola belarrakin. San Gregorio izta politia. San Gregorio gozoa. Sí. Bueno, eta hemen museoko bidetik sartzen ga, bale? Hor esan dezaun, gora hartu deula bide batetik, bueno, traka ikusiko zuen Wikilokekoa. Bale? Goiti pasatu gehan, museotik gatoz. Bale? Ikusi zuen. San Gregorio auzoa hauxe da. Elizazpi, Etxeberrik, bueno, Etxeberrik garai bateko mote horrekin gatu dira. Hemen errota ingurutik bideratzen gaitu, eta horti barrena Zelabarretik bueltan behize portu baina ateako ga. Hala? Hemen ezagutzen dezu leku hau, Barendiaren museoa, errota, hola, lehenago Burdinola zana, hor, zerrategi. Hala, hemengo bide honetatik jarraituko dugu. Bueno, zuen teitzeko zein deun, hau da peune berri. Bide hortatik segeto zen, eta gora bieldu beti hortio. Hortik goiti etorri geha, kanposantutik hilerriti bera jetxigea,
Eta Barandiaren museotik bueltan behiz hemen gatoz. Eta hemen txe ingo deu. Hemen txe zelabar dorretxea dau. Hemen di gora ingo deu. Eta oain ingo deu, hortik portu gaina igo. Eta hortik gora hartuko deu. Eta ingo deu zeharri zehar. Hemen Gaztinarre edo ditzen zaion dermi ontatik. Ezkerre hartu eta gero gora. Egin behar da Urkila aldea. Bueno, eta hemen ezkerre gora hartuko du. Vale, biden orte atarea, hemen gora. Bat aurrea, bi atzea. Bueno, hemen txe Gaztinarren goatz, vale? San Gregorio auzotik, jerren bila. Hemen txe haundiko ginberden haitxuko aldapea ginen komentatzen, hor pareko ix, vale? Gu bide hortan etorri galen hau, egin dugu, bide hortan etorri partez hor gogoraxeako hartu dugu, vale? Baserri hori eta dijon bide txoat. Gainez gain, San Gregorio sartu geha, vale? Guen pista hontan txe, hor bide gurutza hartuko dugu Eskubi aldea, Urkila aldea. Hai. Bueno, hemen txegatoz, bale? Gaztinarreko bidea hauxe da, hauxe bide Gaztinarre. Hortik San Martingo auzo ateatzen da, bale? Guk egingo deuna da, hemen dixe egingo dugu, bale? Hemen jarraituko dugu Urkila gaio arte, bale? Venga. Bueno, ba, aurten, mira, normalen GR-tik izeten da tramo, bale? Hor GR badau. GR hogei da, okerrezpana, aralarko bidea ematen dona. Hainbeste ebita lokatzen do, bide hortatik bialdu partez, errepidetik jungo geha da Urkilako gaina arte. Vale, bueno, Urkilako gaina arte, edo tramoa dintzat hemen diatea gaitue. Orduan, bueno, ikusiko dugu, noaino. Vale, venga. Bueno, hemen guatz, vale? Pena, bidez bialtzen gaitu errepidez, hemen Urkilako gaina ino. Hortik egin barko genduen, baina ebi asko indo eta gaina pinuri eta atatzen nahi di hor da. Era bat dau, arriskutsu dau, lokatzen zago. Horrela, bueno, errepidez Urkila ino jungo. Haundikok, gu 8 atadia, haundikok 6 atadia, egin behar du, hortik gora. Lepo hortan atzea pasau, hor Dorronzo aldea eta hautzaldea, bale? Eta ego danak hemen diatzeri bultan etorriko. Behize jetxe, bale? Behize leku, politia garen hemen. San Martin auzua bai, bale? Venga. Bueno, Urkilako gaina bidez etorri, bale? Oen ja hartzen deuna da guk hemen, Lareoko pistea. Bale? Eta Lareoko pista hartu eta behela, hortxe, bide gurutzat hartuko dut, hemen dixe, zeharrea hau. Ez da zuen, Lizarrusti nola ikusten den. Eta komentatzen genuen zela, Markesana, jabegotza pribatu edo gerrek. Entxuspuko gainetio, entxuspu pare-paren, eta dana, han bukareño, txai gorreño. Eta bueno, bai, ibilbide luzeko gorti jozea. Hortik gora, hortik gainetio. Egu gingo dugu gaine mendik, agautzatako. Bueno, eta hementxe Urkilatik agautzako bidea iotzen. Hala? Eta bide eskubide zer daugeun. Markesan, edo Lizarrustiko gain guztia. Intxuspu hartuta hemen. Eta tontor guztik hor paren ditula. Berno. Bida atzen urbasa ikustea. Bernoko leponatzen. Bista hona daukezuen not, ikusiko zuen. Dotore, muski guanteneare hor, eharra lekue. Hala, gu hementxe, xobe, aurra. Bueno, hementxe guatzala, aurkia, ezkerrea okartuko deu, ja utziko deu eskubiko bailara ikustetio, agautzalde hartuko dugu. Eta pasauko da, leku polit bat saroia eta beste bideo batzutan eakutsitako, baina ikusiko duzu. Zer leku politia garen. Ega. Bueno, eta hemen gaur egin behar daun ibilbide honetan leku magiko itako bat. Ikusi zazu ze berde daun ingurune hau,
Dana, eta bida ze saroia daun hemen. Txabolen oton. Bai? Txabola zarra. Saroia, bida saroia, animali gordetzekoa. Toi lizarra zehatio. Ze bueltan. Oitura no, ez Ikustezu, ganaduntzako azpik eraiteko, ostotako eta lizarrak txabolan ondon, esaten du, oitura. Ze saro ipuskea dan, Nundio, Hoi dana. Ze dotore da hemen. Saroia. Hortixe zeituko. Leku magikoa, ikusten duzu? Saroia. Leku natural bat aprobetxau zonago zakonunea diken zona. Arbolak inda, paitegin da, nola daugien inda. Dotore, Hemen txabola zarra. Eta esaten zuen, ez dakit, garai baten txabola ingurutan lizarrak holandatzen ziela. Ez dakit, zerbait zergatio babesa emateko, o ganadui azpik ez dakit, ez dakit. Ez dakit zein den arrazoia, lizarrak landatzen ziela. Txabola ingurun, no? Hoix, leku magiko itako dotorea da leku. Magiko. Ze politxe. Hoxe, hemen ja pixanaka, agautzaldea inguratzen ari gea. Hor ja gainen agautzeuko du. Vale? Disfrutatu zazu da. Ez da, nola don leku honen saroi honek izena. Jarrikoet, gero behituguet eta beti bezala wikilogeko traka utziko izuet. Eta, bueno, han izena eta jarriko diot, behituguet, numait behituguet informazioa eta jarriko izuet, bale? Eta hemen japixianaka, agautza, inguratzen. Gaur bilauko duen puntuik, azkeneko txontxorra aldea, bale? Mentxe saroia itxiz, bida zazu, dezentekoa gaine, Hala, guazen. Kuadriakoa, lehen guzu, ala bat, lauok egia gaur. Eta hementxe, gaurko ibilaldin, biste aldatzen deuneko puntua. Puiterri hor gainen. Igaratza han aurren. Han aurren ganbo eta uarrain da, antxe pare-paren. Pardarri, zaten diare. Gaineta eta... Bale? Kustu dituzu, aileko hemen. Pareko baileko, eta haren gainen, puiterri. Bale? Zerlo gaine hemen. Pare-paren. Txaigorri. Bale? Anatzen, hau. Sastarri hau. Hau pareko sastarri da. Bale? Hor sastarriko kobe dau. Eta hor dau, Lareoko urtegi, pantanoa. Eta agauzko gaine hortxe dau. Gaurko gaine hortxe da. Hortia bere imer dana. Horre arte da bidea. Handia bere ingo du. Eta hau da bestalekoat ikusgarri dana. Ikus mira dauzke. Zoragarri. Bida Lareo. Lareo. Sandonato berien ez da ikusten. Laino gindau. Han maiatza. O baiza gainen atzen. Txarreko puntua, urbasan. Dago, agautz. Dago ez astarri. Vale? Leku eharrak, Hantxe ikusten da jendea, kamaran ez da ikusten da baino. Igualdi politiagoa baleo. Atzeago ikusteko baino tira. Ateri dau behintzet eta gustoago atza. Goza uzazu,
hemen, ataungo, ikusmine gobenetako atzeok hemen agauzkontan. Batez horrea juten gaiztekenen, ikusiko zuen. Ze polite. Ikusgarri edek hemengo biztea. Oso polite. Bueno, eta hemen aga hautzen gare, ataunen daun ikusmirei hobenetakoa dauna. Lizarrusti guztia ikusten da, atzen urbasa, hemen lareo, aileko, putxerrian atzen, enerio, hor alarko txontxorra, malkorrita hori danak, txindogi paren, eta hemen bestalden, baina honea pasatu nez, baina goierri guzti hor dau, aizkorrita hori danak hor. Kriston bizta da hemen, agautz da, atango ikusmirei politinetakoat dauken lekuat, hemen lareo deula bertan da. Oso polite. Gustazue, ni honea inguratzen balima naiz, segizuk, Katixa? Pirineak ez, hoxe. Hemen atango domoa, aizkoat eta ordare danak, atango domoa, atzeko aia enaiz atrebitzen esatea ze tontor dien, baina, goierri guztia. Eta atango domoa honet damanan bueltan iten du. Vale? Nezazue, ze leku politia. Ega, horti ja, leportati bera. Bueno, eta hemen ja, agauzti bera gesten. Agauzko txontxorra hor gehatzea, eta hemen ja, domo hon goiti bera gatoz. Vale? Ebi asko inda dau, lokatza, jende asko pasau geha, pixkat irristak horra da, eta kontu zibili behar baino. Bida, basoa eta gustatzen zazuen hoi, baukuzue basoa hemen galtzeko. Legu politiek. Bos bidetata hemen inguruotan. Vale? Mendik aurrea bera. Oantxe egin uzten komentatzen, ze pago puska gaize botata dauzken. Aizea ibiliek hemen noiz bat. Latz ibiliek. Dana eroita. Bolarea, gorra izen da hemen. Esan arbol asko zeok hemen, domo hau beteta zeok. Ze pago saile zeogen hemen. Habide, hemen di pasau genuen, ez dira deiz esango. Hala. Bueno, eta hemen aiatzen geha, bosbide eta odeitzen dan leku honta. Vale? Ez ditut danak ezagutzen, zangu hemendik etorri gehala. Hemendik badakit ustet erremedioa gesten dela, erremedio gurek zienak eta. Hena aterpetxoa dau. Eta bau, ez ditut leko ez dut asko ezagutzen eta ez dakit. Hemendik dau markauta, gu hemendik etxiko geha, baina ezagutzen ez donantzako loteri pixka. Ez dakit. Hemendik bain txustia juten da, vale? Ataun berez, San Martin inguru hortan gehatzen zaio, baina bain txusti aldea iturriatako geha, eta gero hortik behera egingo dugu, vale? Orduan ba, venga, aurrea. Gaur kamera estrenatu dut. Besta bat oparitu diate urtetan, eta ea notatzen den jarriko duzu, bat emate komentariotan. Hobeto ikusten da, hobeto entzuten da, zerbait antzematen da, bale? Venga. Ba, hementxe, intxustiko iturrin gara. Atage hortxe pistan, hemen anoa hain deu. Intxustiko iturri oso goxoa, ur preskoa. Baina bain, hementxe, pasauko dugu langa hau, besta aldea, eta martxan goiti bera ingo du. Hemen dio, zipitapa, bera galokatza hemen ugari. Bueno, eta hemen intxustiko iturritik atzeti bueltan gatoz, lasarteko lepoaldea. Beira ez da zuen, txindoki eta alargia. Asko zaltuko gehatzen zezkio. Agautzen ia pare antxeron genduzken. Eta hemen ikusi zazue. Ja, nola egian, beheraka, pixianaga. Eta hemen goaz, bai,
Ja, zua ez tarten, ja. Lokatzari deulatza hemen. Leku laiotza dauta. Venga, pixkanaka. Bueno, eta hemen gatozela Koaiko baserrie. Kobaegio berez. Zaldi bidoi. Hoi zaldi bida. O zaldi bidek, ikaiten mai hau. Hala, ikustazuen, undi gailtzen. Hor arkakako putzu era hori, zego epan nun baitala? Zentrala? Nun goikoa? Ah, bai, tuberie. Kafeko zentralekoa. Ez, osin berde, hortxe arkakako putzue. Hauza gaztelu hortxe. Hemen koai. Eta gu hemen, horti, hemen dino hartu baina ezkerrea tonson? Ezkerrea. Hortik, ezkerrea. Venga. Bueno, eta hemen goa, tatzen bideoa koa inguru hortan indeu. Aizkoatei buelta eman diu, hoxe da aizkoate, behi da txindoki nun ikusten danan. Txindoki eta usa gaztelu. Gaztelu eta txindoki. Vale, hor, oain ez da ikusten baino, gentil baratze duko dugu hor. Vale? Hor, goizen, luzea induena, hemen digora jo die, horren atzetio, han atzeko belartzari gainetan, handi bera jetxi, haitxua gora jo, han aretza eutza jo, handi luze inbartzuen. Baida, hemen didatoz, handi dana iguelte eman da, hau die luzekok. Vale, eta hortxe gentil baratza eta gehatzen da. Vale? Eta hoi, aizkoateko tontorra bai. Vale? Venga, hemen ja, auzoa, San Martin auzoa gesten egia. Hemen txeia, San Martingo auzoa aliatzen. Vale, ikusten duzu egia, horre kanposantu eta hemen da hortxe berexago, horre ikusten da. Nolaek, pikin da auzo hoi. Otamo zeharra hortxe, hoxe otamo zeharra. Hau iztondo aldea eta, hemen domoa da, horren atzekoa, ezkoateko txontxorra tola. Eta, boixe, haitxu pare-paren. Hala? Así que, bagoat, bera, ikusitzatzu ze politia daun. Berde, nola daun, ingurunea. Leku laiotz eta magarri kriston lokatza darela. Euski jotzen non legun lokatza da eta ezea dago, laiotz lekutan, pentsa hodik ez da. Hoxe, San Martin, hauzua. Venga, pixanaga, bagoat bera. Bueno, eta hemen beheran ja, troska eta ailegatzen. Hemen ataungo udaletxea, udaletxeko eraikin hau da, Eliza, San Martingo auzoa, San Martingo plaza. Hemen txeia, hoxe, bukatzen ja, bueno, auzune alau eta kiroldegia beste 5 metro dozko, baina hortxe troska eta taberna eta da, iturri ebertakoa. Han gentil baratza. Bale, oin dela bideo batzuk, bideo pare bateo, gentil baratza igoera ingenun, hoxe da. Aizkoate, hango tontor. Bale, eta hoxe da, San Martin auzoa. Bale, usten dezu, Leku politia, hala? Leku politia. Bale, hoxe, mentxe zaune da, hoxe, troska eta taberna, azken aldin kriston fama hartu da baina. Baina beteta da. Etorri nahi bazu egunen baten hola jango xok eta diferentek jatea, horrea etorri, bale? Baina hotxein da leku hartu barrako zuen, bestela ez tezuen leku ibileako eta, bale? Gu hemen dijetxiko gara eta kiroldegia hautza jongo, bale? Venga. Eta hemen txeia, behize, bueltan gatoz, polikiroldegia. Goizen abitu gehan lekua, hortik etorri geha, goizen hortik abitu geha, hortik aruntza. Hauen hortik gatoz, bale? Hemen atzetik goitik buelte bat. Bale, eta hemen fitxauko dugu eta aurra zeitu gara. Bueno, eta hemen ja bukatu indau, bale? Polikirolegin, hauzu eta polikirolegin gara. Eta, bueno, bukaera da ja, bale? Ja jende gutxigo dauz, eta, bueno, pixkakun lasa egin dugu, eta goizen abitu geha mendik, eta oan ja bukaeran gara, bale? Orduan, bueno, hoxe izena gaurkoa. Bueno, eta gaurko ezkitxo, bale? Hoxe, egin dugu gaurko ibilealdia,
1000 metro eskaiztezken, 900 metroko desnibela, 800 nola, eta 21 kilometro pasatxo, bale? Eta boixe, gustatzen zazuen, gustauko zitzazuelakon, bale? Horko bideoa, eta me gusta ja ematen diozuen darpidetzen zaten, euskerazko kanal lau pixkate, euskera pixkate elkarbanatzeko dan arte, bale? Venga, ondo segi, urren arte.